Kaixo, Inigo naiz eta Txurdina gatoik nator. Alkimik taldeari buruz hitz egingo dut eta nire taldeak etorri ez diren arren, ba haiei buruz hitz egingo dut. Lehenengo, Gazteria, gu motatako Gazteria non joaten da ondo pasatxera pentsatu genuen. Eta tabernak zirela eta festa inguruak zirela eta pentsatu genuen horretako zerbait izan behar zera. Guk kimikako ikasleak garenez, ba, bi ideiak batu genituen eta alkimik sortu zen horrela. Orduan, daukagu laborategi bat, non edariak ematen ditugu publikoki, ez, Gazteria ba, etortzeko eta ondo pasatzeko. Komertzializatuko genituzkien horretako probeta batean, adibidez hemen garagardo bat erango genuke, ez? Edo erler meio honetan, ba, kafe bat edo hori nahi duguna erabaki behar dugu, ez? Eibarren ematen genituen edariak, ba, izan ziren ba, zukua eta limoia zati batekin edalontxean eta akabo, baina guri gustatuko litzaiguke ba, nitrogeno likidoarekin edo elur karbonatuarekin ba, egitea ba, efektu bat gaza ateratzen den moduan, ez? Uste dugu ondo, oso ondo egin genuela ba, arreta zerbitzuarena edo bestalde batetik ba, uste dugu estana ba, montai oso koloretsua izan zuela eta bitxia, ez? Eta bai, ba, jendeak aldetzen zuen ba, zer egiten duzu horbata batekin edo ba, hau, bar bat gara edo taberna bat gara, ez? Eta orduan jendea ba, zoratzen zen, nola, taberna bat eta la bata batekin. Pues ba, ebitu, eta hoz, azten ginen, ba, gure kontua zabaltzen. Eskerrak eman nahi ditugu alkimikeko taldekideek, eta eskerrak eman nahi ditugu guztioi, oso pozik sentitzen garelako.